urte bete dira, tropa kolpistek 1936ko irailaren 5ean hiria okupatu zutela. Eta horregatik, Irungo udalak ekitaldi instituzionala ospatzen du. Egia, justizia eta erreparazio printzipioekiko konpromisoari helduz. Gaur, erresistitu zutenei eta erbestera joan behar izan zutenei, omenaldia egitean, haien borroka ezela alferrikakoa izan aldarrikatzen dugu. Haren adibideak bizirik dirau gaurko herritarrengan. Gaur, hemen elkartu gara, gure hiriaren historia betiko markatu zuen gertaera bat gogoratzeko. Lehen aipatu bezala, duela 89 urte, Irun herri izana.